egin dugun plantzo gaur, nazkatuta gaudelako, baina gaurkoa ez da greba egun arrunte izan. Soldatapeko lanetik, haratago gizarte hau sostengatzen duen kontsumo eredu eta zaintzen aurrean ere, planto egin baitugu. Argi geratu da gaur emakumeok planto egiten badugu, mundua geratzen dela, gu garela bizitzak sostengatzen ditugunak. Gaurkoa izugarria izan da, izan direlako gara eta garelako izango dira.